Alberdania argitaletxeak aurkezten du Amaia Telleriaren Zuara itsasoaren deia. Esataria Monika Erdozia. Zuara itsasoaren deia. Endika eta Heleneri. Iparraizea ufada amorratuan sartu zen Ziburuko kaitik, gorriz eta berdez margoturiko leiho olak etxeetako ormazurien kontra kolparaziz. Leiho zuloetan zintzilikatutako alkandoren besoetatik sartu zen emakume baten xuxurla. Zokoako itsasargian, bekozko iluneko gizonak begiak altxatu zituen irakurtzen ari zen liburutik astoratuta. Besaulkitik jaiki eta eskailerak hiribilera gerturatu zen. Anorakeko poltsikora eraman zuen eskua senez. Han gordetzen zuen baratxuri burua, kalte guztietatik babestuko zuena. Dena beharko zuen, iluntze hartan itsasoak barrura tira egingo balio bezala sentitzen baitzuen. Beatokira heltzean, kristalaren kontra bermatu zuen gorputza, eta pipa ahora eraman, begirada kantauriko olatuetatik kendu gabe. Gandu madarikatua, esan zuen bere kolkorako, tabako merkeak ahoa garrazten ziola. Begiek itsasora ohituta egonagatik, ez zioten garbi ikusten uzten. Begirada zorroztu zuen argiaren arrastuari jarraitzeko. Segundo eta erdiz behin egiten zuen distira zuria. Zutik tinko zegoen farozaina, begierneak itxi ere egin gabe. Zanga! Zerbait murgildu zen zipristinen artean. Gizonak ahoa zabaldu zuen garaile, sekulakoa zen. Hanka errenak usten zion bezainari nailegatu zen bazter batean zintzilik zeuzkan prismatikoak hartzera. Bat. Itsasertzeko etxola. Badiaren mendebaldean, 13 urteko neska baten maletaren gurpilak hondarretan katigatzen ziren. Arnas estuka zijoan amaren atzetik, zapatak bustita eta enbatak ilea arrotuta. Amonaren etxea kostaldean zegoela entzundakoan, beste zerbait irudikatu zuen berak. Neskatuari luze egin zitzaion itsaslabarraren azpialdean oinez eman zuten denbora. Amak beragana bueltatu eta maleta hartu zion alabari, haizetik babestuko zituen arroka baten abarora heltzen laguntzeko. Broma izango da! Irten zitzaion gazteari, haitzen arteko zulo naturalean zegoen etxola ikusitakoan. Hau guztia azaleko alergia ziztrin batengatik? Amari begiratu zion larri, baina hark farola txikiek argituriko itsasertza inguratzen jarraitzen zuen hitzik esan gabe. Golko txikiaren erdialdean harrizko maila irregularrak zeuden, algaz estaliriko txalupara jaisteko. Zuloaren babesean... Sample complete. Ready to continue?